Joanes aspertzen hasita egongo, eta etorri Joanes eta Aitor. Aita semeak zeate. Joanes aita, eta Aitor semea. Aitorrek ala eskatuta, Joanesek realeko bazkide egintzun Aitor. Larun baten da lehenengo partida, baina oporretan zaudete. Eta Aitor zuk etorri nahi ez du, eta Joanesek azaldu nahi dizu zer dago guzti hor natzen. Aita arren karneta, atera, ta ekarri zenidan eskeaz batera. Joe hau oparia, posible ote da, orain berrizukatu joateko aukera. Nunbait dena izan zen opari papera. Txartela baitzen biltzan eskatzen, etzen nuen etxitzen, etzinen nekatzen, oporretan gabiltza, elkarrez gozatzen, baloia borobila, ala da, ala zen, munduak ez du bere baitara giratzen. Aita hitzegi dazu aurpegiz aurpegi, eta jarrizki dazu begitan bi begi. Karneta eman bai baina anezin ageri, baloia eta munduak ezin bueltan segi, filosofi merkerik ez ekarri neri. Ez dakit esplikatu nahi nizuke ongi, ez da filosofia eta ez da teori. Mundu hori gustatzen baitzaio askori, 200 euro txartela ordainduta tori, filosofi merkea ote dugu hori. €200 orduan bere balorea, 200 euro neretzat hau da orea. Larruzko zorrotxoan handaukat gordea, joatea baino hemen egonda hobea, opariona baina alperrik ordea. Lehenengo partidan egin dizut uko, familia ez alduzu benetan gustuko. Oporrak ez dira eta errepikatuko, han 40.000 anoetan gertuko, lasai zure faltarik ez da somatuko. Ez haiek nigabe moldatu litezke, baina zure semea hemen dago triste. Zure familiako bazkarita beste, ari zera futbola baztertzeko eske. Aita maite zaituztet baina ez hainbeste. Olakorik enuen semetxo espero, gurekin nazkatuta zaude honezkero.
gogoa, ze gogoa, bi masailak bero, kanpineko tabernan gubiok bezero, partida ikus dezagun piztina ta gero. Zurean egoskortuta hartan jotasu, orain pantalla bati egiteko kasu. Zer nahi dudan lehen garbi utzi dizut aizu, ta maite banauzuzuk aita bazerazu. Autobus geltokira hurbildu nazazu. Orain ikusten duzu guztia beltzean, aserretuta jarri atean atzean. Hori alda jarrera batalla galtzean, ikusi beharko dituzu guztiak etxean, zure aitari kasu zuk egin ezean. Alaia, torri mesez. Energia berde eta berriztagarrin oso aldekoa zehazu. Baina Gipuzkoak guztien egin dituzten linea eoliko horiek eragingo dutena mendi gainetan da mendi ingurutan ikusita desente kezkatuta zaude. Ze erraza den entxufetxo bat, bi zulotxotan sartzea, ta ze zaila den atzeko bide, argidunaz ohartzea. Tokatuko da berriztagarri ez direnak bakartzea, aldatzea eta nola aldatu behar dugun hausnartzea. Bestela ederki kosta behartzaigu, aizea alde jartzea, aizea alde jartzea. Zer agindugu, ze eragindu, honek inguru giroan, jarri 200 haize errota, diote lehen tiroan. Azpiordago bat egon liteke, ordea horren enbidoan, lurra berriro zulatu beharra, ez da irteten aski doan. Errotak jarri behar dira baina, eskala txikiagoan, eskala txikiagoan. Burbuia bat zen geneukanata, burbuia horrek egin du bum. Orain alperrik da sentitzea, tristerik edo errudun. Hobe jokatu autokritiko, praktiko eta zentzudun.
pentsatu baina, jakin garela mundudun. Eta hausnartzen hasi gintezke, behar duguna, behar dugun, behar duguna, behar dugun. Mila esker, Alaia. Nerea, markatu, torri. Bueno, menen denak oporrak ite diteu, eta nereak oporrak ine ditu, eta oporretan pixkate bere etxeingurutik aldein nahi du. Baina kontu da, ezin dula bere etxea, baserrie, bakarrik utzi. Norbait behar dula gu zainduko diona. Eta orduan esan zuen, etxe truke egingoet, jungonez beste baten etxea, eta beste bat ekarriko edet nere etxea. Eta areke zaindu bezala, nere etxeen gurue. Eta hasi zen bilatzen, eta atzeko bostak. Etorri zaizkio, proposamen batekin. Bakoitzak proposatuko dio, bere etxea, nun da hon, esan beharko du, oze eskaintzen dion, eta gio nereak aukeratu beharko du, balio dion, ez dion, fidatzen dan, ez dan. Orduan, atzekoek proposatu lehenengo, mesedez? Etxetruke. Bueno, errexea da. Etxetruke bat egingo du, nereak oporrak nahi ditulako, eta atzeko bostek proposatuko diote, behien etxekin trukatzea, ea, ze aukera dauken. Trukeak motibatu, egin hau zeharo, gurean astetxo bat nahi duzu igaro. Leioak garbituak ez daude luzaro, 60 metrotxo ez dauzka gehiago. Mantentzen lan handirik ez duzu izango, mantentzen lan handirik ez duzu izango. Naiz eta ustez bota, abantail zerrendan, naiz hitz ederrak dauden, ahotik irten da. Ez nutke jarraitu nahi, zurerako senda, 61 metro ala benga, hortarako badaukat nere kanpinden da. Hortarako badaukat nere kanpinden da. Zuk baserri bat daukazu beraz, haziendan bertan jasoak, trukean beste hainbeste detnik hori du gaurko kasoak. Zainduko ditut zure aliaskoak, ardita arkumetxoak. Zu zaindu nere labezo morrotan ere arkakusoak. Zuk zaindu nere labezo morrotan ere arkakusoak. Beste bat ere salmentarako, hor dago abildadean, arkakuso eta labeso morro aurkeztuz modu trebean. Ez naiz aurkitzen zure etxera, abiatzeko fedean,
zurean lana egitekotan hobeto nago nerean, zurean lana egitekotan hobeto nago nerean. Inoiz edo behin entzuna dizut, itxasertz zale zarela, zarautzen daukat truke etxea, sukalde bat talaugela, kontuan hartu behar zenuke, zarauz itxasertza dela, te Euskal Herria dela oraindik, te Euskal Herria dela oraindik, Donostia ez bezela. Naizta aukera tentagarria, jarri dezun parez pare, hausnartu dut baita gero egin, asmo haundi baten jabe, itxasertzean ta Euskal Herrian, ezin naiz joan alare, enaiz ausartzen ara joaten, enaiz ausartzen ara joaten ingelesik jakin gabe. Zu baserritik iesi zoaz, guk baserria argatik, belarrak eta abere lanak, badakizkizu badakit. Zuk ximorrak atera, segi larre batera, oez ni justu zindagit, baino berdin duz ez tezu izango etzateko denborarik, baino berdin duz ez tezu izango etzateko denborarik. Beina buztua ailegatuko, ta egin nahi nuen jaia, tara berriro ere aukeran, hor daukat ximor usaia. Artegira joan da, ezin egin parranda, hori ez da nere naia. Barka oiana ez det izan nahi, Idiazabalgo hartzaia. Barka oiana ez det izan nahi, Idiazabalgo hartzaia. Etxe haundi bat dugu nerea, pistina eta koktela, txalet batean ala bizi naiz, baina okupa bezela. Zure etxean gisara ibili, pistina sukalde gela, ta nagusiak joan ezkero, esan nienagoela. Aipatu ditu bere pistina eta mariskozko dieta, amestutako modukoa da antza joan esen txaleta. Alata guztiz ez det egin nahi,
zure etxerako buelta, nere etxea okupatzeko arriskua dago eta. Joanes eta Oiana, etorri mesedez. Zuek biok Beastein dietetika zentro bat irikitzeko asmoa dezute. Dena prest daukezute, ja dena martxan jartzeko puntun dago, irailen irikiko dezute. Baina herriko festak aprobetxatu dituzue herria etorri eta herriko jenden ohiturak eta jenden itentziok pixkat ikusteko. Etorri zeate herria programa hartu dezute eskun eta ikusi dezute otordue besteik ez da hola. Maiketakoa, Zagiardoa, herria farie, Sardoa estaketa. Sei egunta 12 afari dituzte, ta hauen gosariak jakin nahi nituzke, behin festak amaitzean ez aldezu uste, gure zerbitzu onak beharko dituzte, gure zerbitzu onak beharko dituzte. Hemen denak dabiltza, euren dietak hausten, plater betei zaila, baitaukate eusten, ikusiz biok nola hartuko gaituzten, zerbitzuak ez dakit nahikote dituzten, zerbitzuak ez dakit nahikote dituzten. Aldiro afalduaz espalitz bezala, aldiro eztarriraino beteta sabela, zerbitzuak naiz nahi ez, ta oker gibela, esplikatu behartzaie behar dituztela, esplikatu behartzaie behar dituztela. Oloa eta kinoa, beraientzat zer da, hemen nahi dutena da, betea platera, herria farian jarriz vegano aukera, bidaliko gaituzte karreteran bera, bidaliko gaituzte karreteran bera. Infusioa oka lehenengo tragoan, begia okertua plater arraroan, degustazio on bat eman behar doan, saiatuko algera gaur Zagiardoan, saiatuko algera gaur Zagiardoan. Saiatuko algaren ez dakit, arduratzen aldiren osasunagatik, infusioa sartuta barrura Zagitik,
itxi beharko dugu irekia aurretik, itxi beharko dugu irekia aurretik. Konfiantza irabazi behar dugu hemen, etxorde kartelean modelo ondoen, baina ez dakit eredu zeinena izango den, zerbitzuen aurretik edota ondoren, zerbitzuen aurretik edota ondoren. Marketina eginaz alik ondoen, kartela jarri behar da, zer eskeniko den, zein dugun prozesua, eta taze on dagoen, etxorde da aurretik eta ni ondoren, etxorde da aurretik eta ni ondoren. Gaztetzeko zerbitzu ere ematen baute, seguro jende pile etorreko zaila. Bueno, altxa saio gozez. Azkeneko astetan, herritar guzion arreta erakarriun pareta bat bada behastein, mural bat indutelako bertan, apistiko pareta zainez, justu hementxe dago gure atzen, ziurtatuet ikusiko dutela, ikusi dutela, hortik ekarrera ditut eta erakutsi diet justu, eta segun nauzuek denake ikusi ez dutela. Bakit herritar askon arreta erakarri dula, eta batzuk egunero etortzen ziela, elkartu, eta hortxe asmatzea jokatzen zuten bida, horra idan iskina hortan, ez da gizer erriken nahi da, besten ez da gizer, eta hor egon die intriga ezin aguantatu, eta behiek asmatzen ea ze marraztuko otezun. Bueno, zuek zeate talde hori, egunero bertatu eta asmatzea jokatzen zenuten taldea zuek zeate. Ze ikuste dezue? Hementxe batuta begiratuz luze egoten garagu, ez dakit zer den baina beiratuz Picassoren toke bat du. Emakume bat margotu dute, margoa da badakit nik. Baina pasatzen naizen aldiro desberdin begiratzen di. Murala igual izango dugu, flipatun batek sortua. Eguzki lore horrek dirudi, anis basotan sartua. Mural hortako kolore festa ez dezaket entenditu. Ondoari dira nere gustoako kolore gehiegi ditu. Berai begira nago egunero ondoan enmarkatua, azkenerako hor egin duna da nere retratua. Gure herrirako egin nahi zuten mural bat autentikoa, marrazkionak baino fondoa, nahiko psikodelikoa. Bai egia da falta du ovni pare bat ta hegazkina, ta non arraino egingo zuten arranoaren kastina.
Ez dakit baina hor dago toke internazional ta guzi. Nik inguruan ez detarra no buru zuririk ikusi. Nere gustoko ez da benetan, eta hori da kontua. Izan liteke Berrobiar edo Leizarren atentatua. Egia esanez asmatzeak emango lidake pena, ea alboan laster zabaltzen duten arranota berna. Eguzki lore haundi bat dago ta fikzioa nola dan, euriari du emakumean begietako isladan. Eta amonak ze kollarea, lauburuaren karraio, zilarrezkoa baldin badauka lepoa hautsiko zaio. Eta mesedez dotoreta fin, urte luzez egon dedin. Aitor Andonita Joanes arren festetan pixik ez egin. Beian jartzen du H2 ta horri begira geunden gu. Horrek firma bat baino gehiago formula bat ematen du. Pixa kontuan argita garbi, entzunzuk alaia ara. Nik oso gora eginagatik nora iritsiko daba. Zer de Montretan ari dira horrau da sorpresa ze drama. Jaietarako kartelak jartzen Joanes eta Oiana. Tamarrazkia epaituz tinko, egonak seiok iskinan. Marrazkia da aurrekoa eta kuadro bat gu seiok gina. Hemen gabiltza hori ola da, beste hori berriz ola. Guk baino gehiago jakingo duta berari behondaiola.